Egunon guztioi, dagoeneko jende, nik uste Urretxun behintzat, jende guztia badaki 2020 urte hau izango dela Jose Mari Iparragirreren jaiotzaren 200. urte betetzean ospatuko dugun urtia. Urte eta erdi luze bat bagabiltza plangintza bat prestatzen, jendearekin egoten, bai herri mailan, bai herritik kanpo, eta tokatu da momentua ja kaleratzeko, eta gaur da bilera honen zioa, argitzea ze plangintza edo ze aurkezpen egingo dugun kaleratzea, ezta? Bere garaian komentatu non, proiektu honekin hasi ginenen, nahi gendun bitzat helburu bezala, proiektu guztitan parte hartzen zuen jendearen arteko oreka bat, alegia bai herri mailako persona, nahiz talde eragilek, eta baita hemendik kanpo lan egitea, elkarlanean albaldin bazan. Beste alde batetik ere, gure mailan oreka bat bilatzea gauzak egiteko, agindutakoa egiten saiatzea, eta gero, hirugarren alde batetik ere, eta ez da helburu makala, albaldin bada hau guztia ez geratzea urte batetan egingo dan hainbat iharduren bildutako plangintza batetan. Hortik haratago, ez dakit askotan nola definitu, ez dakit herriari pixkate indarra eman o herri izaerari, baina nik hortik bai jokatu nuke etekin bat usteko urte honetatik haratago, hori izango lirateke orokorrean 3 helburuak. Horretarako Maialenek pixkate proiektuaren eta arloko arduradun lana berari dagokio eta berak aurkeztuko du hau guztia, baina bai eskatu genduen hasieratik hemen egin genduen aurkezpen batetan ere jendearen parte hartzea. Eta hortik etorri zaizkigu hainbat proiektu, gero esplikatuko direnak, eta zentzu hortan ere egin duguna da bideratu, aurrekontua onartu genduen momentun, hainbat diru udaletxeko dirua, diru publikoa, jarduera batzuetarako. Egia da ere, iaz gauz batzuk egin genitula, urrian gogoratzen dut atzerriko euskal etxetako eta euskal kolektibidadetako jendea etorri zitzaigun pixkat Iparragirreren da Urretxu ezagutzea, Iparragirreren pixkat irudia eta bere inguruko guztia, gero ere Maialenek aipatuko du badare, hainbat persona oso interesanteak ere Iparragirreren inguruan, eta baita ere garaia, bizi izan zen garaia esplikatzeko. Gauzea da, programa eginda dagoela, neurri batetan finkatuta dago hilabete, hor sortzen zaigu ere ikusten dugun bakoitzean galderatxo bat ote dan erabat itxita dagoen programa, erantzuna ezezkoa da, baina bai fundamentu batekin nahi baldin badugu ibili hemengo proiektuak dagoeneko finkatuta dare, eta nahiz agian jasoko ditugu hainbat ekarpen, ikusiko dugu aber nola bideratu, baina funtsean hau da egiteko pres gaudena edo pixkat udaletxetik laguntza emango dugun gai honako hauek izango dira. Eta berez, gaurko honekin hasiko lirateke honen ostian hainbat iharduera. Maialeni pixkatitza pasatu aurretik erderaz motzean ere esango dut. El motivo un poco de la presentación de hoy es presentar el programa con el que intentaremos abarcar y festejar el año del segundo centenario del nacimiento de Jose Mari Iparragirre. Llevamos 1 año y medio preparando un poquito lo que es el programa y ciertas actividades, tanto con colectivos y personas de Urretxu, Ortxo-Zumárraga, como con entidades, instituciones que superan un poco el ámbito municipal. Todos estos proyectos, la verdad es que han tenido la mayoría de ellos un desarrollo bastante largo, son muy variados, abarcan un montón de campos, muchos tienen un fondo muy claro en lo local, otros se desarrollarán fuera de Urretxu, pero sí que tienen siempre un planteamiento común y es el de primero, lo dije también en una reunión, dar fe un poco o explicar quién fue el personaje, que no es tan conocido como pensamos, ponernos también en un contexto de una época muy curiosa
importante también para este país. Y luego un tercer elemento al que también le damos mucha importancia, que no sé muy bien cómo definir, pero en euskera casi diría que es herrigintza, o sea, crear cierto movimiento local y popular para hacer cosas juntos, que es una cosa que en general hacemos bastante bien, no ya solo en fiestas o en periodos muy concretos, y sí extenderlo a un periodo más largo del año, aunque tampoco será del todo lineal, porque si no estaríamos con este tema continuamente y no es tampoco el objetivo. Maialen coordina todo el área que abarca lo que es el Departamento de Cultura, Deportes, etcétera, y es la coordinadora también de todos estos proyectos. Le pasaré la palabra para que los explique de una manera sucinta, aunque luego también colgaremos en la página web del Ayuntamiento un poco toda la documentación para que esté un poco a la mano de todo el mundo, ¿vale? Maialen pasatuko diot hitza, zuzenen. Hasi da urtea, hasi da mendeurrena eta urretxuar gehienok nik uste ja jakinaren gainean egongo diela, zerbait moitzen nahi dela, zerbait sortzen ari gela, baina gaur honea gatoz pixkat zehaztera zer dan programa hori. Oain 200 urte beteko dia Jose Mari Parragirre jaio zala, baina 200 urte hauetan hainbat eta hainbat ekintza eta ospakizun egin dira. Eta gure helburua baldin bada herriari zerbait uztea, onartu behar dugu baita ere orain artekoetan zerbait utzi digutela. Eta garrantzitsua zen zerbait horretatik ikastea. Aurreko ospakizun guztia hauek kontutan hartu eta horietatik ikastea berri hau sortzeko eta hurrengoek ere hala egiteko aukera izan dezatela. Lehenengoa, 1880ko referentzia da hor plazan dagoen estatua sortu zanekoa. Hor, inaugurazio bat egon zan, jai batzuk antolatu zian horren inguruan, baina hortik atera deguna da elkarlana eta koordinazioa, Estatua urretxun dago, urretxuko plazan dago, baina estatua hortan izan gendun Bizkaiko eta Gipuzkoako Foru Aldundien lana, eta batez ere eta baita ere kanpoko Hego Ameriketako Euskal Etxeen ekarpena eta elkarlana, Orduan hor bai benetan garrantzitsua izan zela koordinazio eta elkarlan hori. 1920an, jaiotzaren mendeurrena ospatu zanean, horrere elkarlana eta koordinazioa gontzan, herri guztitako jendea izan zalako bertan, eta herri guztien artean antolatutako zerbait izan zalako. Hasi Nafarroatik Bizkairaino eta Habanatik Legazpiraino, ezta? Eta horre bigarren puntun modun esan igual ordezkaritzak izan genitula. Uruguaieko ministro adibidez hemen izan zen, eta hori adibide bat jartzegatik zen, Euskal Herriko zenbait eta zenbait okitatik etorritako jende eta karguak izan zirelako. De hecho, igual, ez dakigu, baino, Bilbo eta Donostitik tren berezia jarri zien jendea gerturatzeko, eta hori, kuriosoa da. 81, oin dela gutxi goia, bere heriotzaren mendeurrena ospatu zuten. Eta hor, elkarlana mantendu zen, koordinazioare bai, ordezkaritzak ere izan ziren, garaiko lehendakaria ere bertan izan zen adibidez, eta gero, horrez aparte, berrikuntza modura ekitaldiak ez ziren urretxura mugatu. Herri ezberdinetan ospatu ziren, Hori ere ikasten dugu, hori ere hartzen dugu, eta 2020ra iristen geha. Eta hor saiatzen geha mantentzen ordezkaritza, jendea gonbidatuz, herri eta instituzio ezberdinetatik, elkarlana eta koordinazioa bai instituzioekin, bai taldeekin, ekitaldiak herri ezberdinetan, esaten dugun bezala urretxutik mundura, urretxura ez mugatu mendeurren hau, eta proiektu parte hartzailearena gehitzen diogu. Elkarlan hain izan da beti, exekuzioan edo jaian bertan parte hartu dute talde beti, baina oin berritzen duguna da proiektu parte hartzailea proiektuaren sorreratik gehitzen dira eragilek, ezta? Eta proiektua bideratzen dutenak eta nundin orako ematen diotenak die, ekarpenak egiten dituzten horiek. Hau da, 2018ko udaberrian irikitzen dago. Eta orduan gehitzen da jendea, ez da gehitzen azkeneko momentuan edo behaien gaiain behar dutenean, baizik eta proiektuko parte dira. Decía un poco en 4 líneas, que destacamos de los aniversarios que ha tenido, de las fiestas que se han organizado en torno a Iparraguirre hasta ahora, 4 elementos que se van añadiendo en cada uno de los aniversarios, de los que vamos aprendiendo para organizar este y que por supuesto nos gustaría que en el siguiente puedan aprender o puedan obtener algo de este que estamos organizando. Del primero destacamos la coordinación que hay entre instituciones y entre
entre distintos grupos. Del segundo, a esa coordinación y a ese trabajo conjunto le unimos la parte de representación, pues bueno, de gente, de ministros y distintos representantes que estuvieron aquí en 1920. En la del 81 le unimos el hecho de, bueno, pues sacar de Urretxu esas celebraciones, ¿no? No limitarlas al pueblo, sino, bueno, que Iparraguirre fue una persona de mundo y que se pueda celebrar ese aniversario en distintos puntos. Y para esta última le añadimos la parte de ser un proyecto participativo, que la gente, los grupos, no se unan en último momento o en el momento que toca o que se incorporen a realizar su acto, sino que sean parte del proyecto desde el principio, que sean un poco los que van dirigiendo este proyecto y los que van poniéndole, pues bueno, sus metas y sus caminos. Eta hortik sortzen da pixkat, bueno, hainbestetan errepikatu dugun Iparragirre 2020, Iparragirre 2020. Helburuak, bueno, orokorrak eta konkretuak ere bai, segun nola baitzen ditugun, ezta? Batetikan, Iparragirreren obra zabaltzea. Gernikako arbola ezagutzen dugu denok, baina benetan, askok edo gehiengoak ezakigula zenbat eta zenbat lan dauzkan. Eta arlo eta esparru ezberdinetan, ez? Orduan, honen helburuetako bat da, bueno, bere obra hori zabaltzea. Bestaldetikan, ikerketa bultzatzea, pertsonaren edo bere biografiaren eta lanen inguruko ikerketa, zatik lanak egin dira, liburu batzu badaude, baina, bueno, igual ez da beste pertsonei batzu bezain beste landu, eta badauka mamia besteak bezain beste lantzeko, ez da? Elkarlana eta koordinazioa, lehen, lau postaldiz errepikatu badet ere, hain garrantzitsua delako, bai herri barruan eta bai herritik kanpo elkarlana bultzatzea, Iparragirre eta Urretxu identifikatzea bata bestearekin, jendek hemendik kanpo hain naiz, Urretxutik kanpo. Igual Iparragirre ezagutzen du, baina benetan ez dakila Urretxukoa dela. Edo Urretxu esaten degunen, Iparragirre ez dugu bertan txertatzen. Orduan goazen bata besteari lotzea eta bata beste, sinergia hori sortzea bien artean, ezta? Horrekin lotuta figura gora aipatzea, zati, lehenengo ezagutu, urrengo puntun esakoten bezala, lehenengo ezagutu eta ezagutzera eman, ez? Figura ezagutu inbar dugu. Baina behin ezagututa gora aipatu inbar dugu, zatik. Agian ez dakit, Urretxuko dalako, edo beti hor ikusi dugulako, nik uste benetan ez diogula ematen daukan garrantzia, ez bere obrari, ez beak indako guztiari. Orduan pixkat, pieza guzti hauekin sortuko genuke 2020ko gure helburu nagusi hori, ezta? Eta nola lortu? Sigea lortzen. Ekintzen bitartez. Ekintzak, arlo eta esparru desberdinetan, pixkat helburu horiek aurrera eramateko. Eta, esparruak ezberdina dira, gero programan ikusituko zuten modun, deno dakizuen modun, Iparragirrek aurpegi asko zeuzkelako, arlo askotan zegoen, edo arlo asko ikutze zitun, eta orduan argazki kompletu bat osatzeko ezinbestekoa zen, arlo ezberdina lantzea. Eta besterik gabe iruditzen bazaizue, urteko programa azaltzera jungo geha. Programa bihar bertan hasiko dugu urtea ofizialki, lehen jonek aipatzezun modun, 2019an ere indira gauzak, eta lanketa nola ez askoz lehenago hasi da, baina lehenengo ekintza 2020koa bihar izango dugu. Bertsoaren harria liburua izango da, liburuaren aurkezpena, hau Euskal Herriko bertsolari, harrizko estatu daukaten Euskal Herriko bertsolari ezberdinen inguruan idatzi da liburu bada, eta nola ez bertsolarien artean, Jose Mari Iparragirre dago. Beraz, liburua bihar aurkeztuko da hemen bertan, arratsaldeko 7:00 eta ez da izango aurkezpen arrunt bat, baizik eta solasaldi bat egongo da Koldo Izagirre idazlearekin, eta gero bat-bateko bertso saio txiki bat, Iñaki Murua eta Maialen Akizurekin. Urtarrilea, behin bukatuta, otsailen sartzen gea, eta otsailak birako aurkeztuko dugu, sortu dugu pakete turistiko berritzaile bat, ez? 3 herri bizitza bat deitu diogu, eta Iparragirrera gerturatzen gaituen pakete turistiko bat, baita ere Urretxura, baina baita ere Iparragirrera. 3 elementu dauzka, bat da Zumalakarregi museoa, bigarrena Iparragirre, Igartu Beiti baserri museoa, eta Urretxu. Lehenengo elementuak, Zumalakarregi museoak gerturatzen gaitu foralismora eta garaiko testu ingurura, bigarrenak, Igartu Beitik,
etxe bizitzara, garaiko etxe bizitza nola zen, eta hirugarrena ja Iparragirrera eta Angela Kerexeta bere emaztearena, ezta? Bere biografiara, orduan handitik txikira bezala joango inake. Pakete bat da, baina esan bezala bisitak independienteak izan litezke, eta aurkezpen konkretua egiten dugunean azalduko dugun modun, litezke baiera individualean, autonomoki telefonoarekin, edo hilean behin egingo duen bisita gidatuan, gida presentzialarekin. Eta otsaila amaitzeko, Angelita Iparragirreren bertso askea deitu dugun antzerkia, antzezlana Urretxun estreinatuko da, eta Iparragirreren pertsonara gerturatuko gaitu. Artista ezagutzen dugu igual gehiago, baina pertsonaia aurkeztuko dugu Angelita emaztearen begietatik. Para febrero decíamos que tenemos dos productos o dos proyectos importantes. Una es la que hemos llamado Tres lugares hacen una vida, y es una visita guiada que nos acerca tanto a Iparragirre como a su época. La componen 3 etapas. La primera sería en el Museo Zumalacárregui, que nos acerca a la época y al foralismo. La segunda en Igartubeiti, para ver un poco cómo era la vida diaria y el caserío de la época. Y el tercero ya nos trae a Urretxu para explicarnos Iparragirre y su vida más cercana. Y el segundo sería el 28 de febrero, cuando se estrene la obra Angelita Iparragirreren bertso askea, que esa obra de teatro nos va a acercar un poco a la persona de Iparragirre, no tanto al artista, sino al hombre que fue. En marzo, el día 6 ya celebramos los conocidos premios literarios Iparragirre Saria, que si habéis visto se han fallado esta semana anterior, y tendremos la ceremonia o el acto de entrega de premios, lectura de algunas obras y reconocimiento un poco a todos y todas las ganadoras. Y el 10 de marzo volvemos al teatro, pero esta vez con una obra que se llama Iparragirre Bihotzeko Josemari. Es una obra que produce el Oraldía, y el gran estreno, el estreno será en Arriaga de Bilbao el día 11 de marzo, pero el preestreno, teniendo en cuenta que Josemari Iparragirre nació en Urretxu, pues el preestreno lo podremos hacer aquí, lo cual también es un pequeño lujo. Martxoa bukatzeko, aur abesbatzen topaketa bat izango dugu, martxoak 29, hemen elkartzen dira gure aldetik Gainzuriko aurren abesbatzak ekarrizun, baina behaiek elkarlana daukate edo talde badaukate Iparraldeko eta Donostiko abesbatzekin, aurra abesbatzak beti. Orduan, aurten Iparragirreren inguruko lanketa bat egin dute, obrak moldatu dituzte, gehien bat gainera musikari profesionalekin lan indutelako. Orduan, nahiko lan sakona da oin arte indutena, eta 28 eta 29 tokatuko dana da horren estreinaldia. Horretarako gure kasuan frontoian elkartuko dira aipatu ditugun abesbatz hauek eta musiko profesionalak, eta antzerki kontzertu batean Iparragirreren bizitza errepasatuko dute, baina aurren ikuspuntutik edo ikuspuntu berri eta erakargarriago batetik. Martxoa amaituta, apirilean sartzen geha, apirilean 6an, Josemari Iparragirre hil zen, 1881. Eta, dakizuen bezala, ez zen Urretxun izan, itxason izan zen, Zozabarro baserria, baino gaur egun ez dago baserri hori. Eta horren ordez, monolito bat daukate haren oroimenez. Beraz, itxasoko udalarekin elkarlanen, ingo duguna da, ara gerturatu eta Gernikako arbola bat landatuko da bertan, hortarako Bizkaiko Batzar Nagusietako lehendakaria ere hemen izango da, eta omenaldi, ekitaldi txiki bat egingo zaio. El 6 de abril, para conmemorar la muerte de Iparragirre, plantaremos un árbol de Guernica y se hará un pequeño homenaje en Zozabarro, en Itxaso. Que aunque el caserío ya no exista o ya no esté en pie, hay una pequeña escultura y un pequeño monolito que nos recuerda que allí murió Josemari Iparragirre. En mayo, todos los miércoles de mayo, a las 7 de la tarde, tendremos una serie de conferencias sobre Josemari Iparragirre, al que le hemos llamado el Encuentro de Iparragirre. Las conferencias serán en castellano y correrán a cargo de Adriana Hernández, historiadora que tiene gran experiencia y conocimiento alrededor de Iparragirre.
Aparte de estas charlas, ha estado haciendo un trabajo de catalogación sobre la información que tenemos, que no es mucha, sobre Iparraguirre, y de ahí, con todas las curiosidades, información un poquito diferente que han encontrado, pues proponía realizar esta serie de 4 charlas todos los miércoles. Entonces, bueno, son charlas y conferencias sobre Iparraguirre, pero no es la biografía habitual que conocemos o que esperamos sobre el cantautor, sino, pues bueno, algo más diferente y curiosidades sobre su vida y documentos que han ido encontrando en este recorrido. Bueno, ekainen sartuta ja, ekainak 12 hain zuzen ere, Iparragirreren inguruko unitate didaktikoa aurkeztuko da. Ekainak 12an, Urretxu Zumarraga ikastolak bere festa antolatzen du, eta unitate didaktiko hau beraiek sortu dutenez, proposatzen duten fetxa aprobetxatzea aurkezpenerako. Naiz eta behaiek sortzen nahi dian, detxo hain nahi diela noietan, eta behaiek erabiliko duten, argitu duten oski, unitate didaktiko hau irekia izango dela, erabili nahi duen ororentzat. Individualak, eskolak, edo danak orduan ekainak 12 pasatutakon, unitate didaktiko hau jendearen zerbitzura jarriko da, edo irekita egongo da, eskura izan dezaten. Eta ekainak 14an, musika sinfoniko korala izeneko kontzertu eukiko dugu. Musika sinfoniko koral hontan, Urretxutik mundura obra estrenatuko da. Hau da, justo urte hurren honetarako Gorka Hermosak sortutako obra, propio honetarako indakoa, eta egun horretan aurkeztuko da kontzertu batean. Kontzertua Iparragirreren ingurukoa izango da noski, eta bertan eukiko ditugu, bai herriko goiargia bezbatza, Gorka bera, berarekin lan egiten duten artistak, eta gonbidatu berezi modura, Benito Lertxundi, Fermin Muguruza, Gontzal Mendibil, eta abar artista eukiko ditugu herrian. Abuztuan sartuta ja, azkeneko 3 urtetan bezala, musika 15aldiak musika itzaki programa dauka bere barnen, eta ibilaldiak eta musika lotzen ditu. Azkeneko 2 urtetan hemen izan ditugu, lehenengoan etapa Urretxun bukatu zen, 2. hasi intzan, eta 3. proposatzen dutena da, 2020 hau Iparragirreren urtea izan da, Urretxu eta Zozabarroren arteko lotura egitea. Beraz, beraiek ere ibilbidea eta programa itxi bezain pronto, zabalduko dugu eta ezagutzera emango dugu, abuztun hemen dagoen jendea, gerturatu dadin egun desberdina pasatzera. Eta 15 aldiaz bain, abuztua jartzen dugu, baina udara parte guzti horretan kolaborazioak eukiko ditugu, bai Bilborekin, bai Donostiarekin, lehen esaten gendun moduan, helburua dalako Urretxun ospatzea, baina Urretxutik kanpora ere Iparragirre ospatzea. Orduan, ekaina iraila hori da, udara parte horretan ospatuko dira kolaborazio guztiak. Eta abuztuak 12a Iparragirre jaiozan eguna izan da, egun hortan lora eskaintza bat, omenaldi xume bat ingo zaio Kanposantuan, bere mausoleoan. Para agosto comentaba un poco que tendremos la 3ª edición de Música Itzaki, que nos ofrece la quincena musical. Y en este programa combinan un poco los paseos por Guipúzcoa con la música. El primer año, hace 2 años, estuvieron aquí porque la etapa terminaba en Urretxu. El año pasado partía desde Urretxu y este año, siendo un poco el año de Iparragirre, lo que proponen es hacer un pequeño recorrido entre Urretxu y Itxaso, que es donde falleció él. En cuanto tengamos más información, tanto sobre la fecha como sobre el recorrido, pues la daremos a conocer. Y luego, durante todo el verano, ya no solo agosto, tendremos colaboraciones con Bilbao, Donosti y pueblos que se irán uniendo durante este año. Como comentábamos al principio, el objetivo es celebrar el año de Iparragirre en Urretxu, pero como no, extenderlo a otras localidades y siempre vía colaboración. Creemos que es la correcta. Y el 12 de agosto habrá una ofrenda floral en el mausoleo de Iparragirre, recordando un poco que es la fecha en la que nació él hace 200 años. Irailera pasatuta, irailen Angelaren erraldoia ezagutzera emango da, aipatu ez badegu ere, deno dakizuen modura, Iparragirrek bere erraldoia doka, orain dela 25 urte baino gehiagotik, eta Angelak ere merezi du bere erraldoia izatea. Angelak ere eta Iparragirreren emaztea zen, eta Iparragirreren emazte bezala erraldoi bat merezi dezake, ez dakit.
baina garaiko emakumeen simbolo bezala bai. Iparragirreren informazio bila ziganen, Angelaren informazioa apenas zegoen, baina eske garaiko emakumeen informazioa bilatzen badugu apenas dago. Eta beraiek egin zuten papela benetan garrantzitsua izan zenez, ze gutxiago errekonozimendu modura edo behaien irudi propioa izatea. Ez da, orduan, lanen ari gara dagoeneko erraldoi honetan, eta amaitu bezain pronto, ezagutzera emango da, edo jendeari ezagutzera emango zaio irailean. Iparragirre kantuz, irailaren 5ean ospatuko den ekintza garrantzitsua da. Garrantzitsua pentsatzen dugulako herri guztia kolektibo eta individualki herri guztia parte hartuko duela ekintza honetan, ezta? Hau Euskal Herriko kantuzaleen aldeti dator eta proposatzen dutena da herri antzerki bat Iparragirreren garaia eta Iparragirreren bizitza errekreatuko duena, ez? Herrian zehar rekorrido bat ingo da eta hainbat puntu markatuko dira. Nun kantuz Iparragirreren bizitza gogoratuko da. Horretarako proposatzen dutena da Urretxu 19. mendera bueltatzea. Dekorazio aldetik eta herria 19. mendez jantzi, eta nola ez herritarrak eta parte hartuko dutenak behaiek ere jantzi eta garaiko jantzkera eta horrazkerekin Urretxu irailaren 5ean bueltatzea 19. mendera. Eta iraila hilabete luzea da Urretxu, beraz 12ra salto egiten dugu, hor izango duguna da Iparragirreren herriak deitu diogu, lurrak antolatzen duen folklore jaialdian, badakizue kanpoko taldeak izaten ditugula, herrialde ezberdinetako, orduan proposatu zigutena da, Iparragirre herri askotan ibili bazen ere, Argentina eta Uruguai dira bere biografian marka berezia daramaten herriak, eta aurten bertako dantza taldea gonbidatzea. Eta behaiekin eta Urretxuko lurrarekin batera, Iparragirreren bizitza nolabait omentzea egiten duten saio horretan. Eta 12a pasata, Urretxuko jaietan sartzen gea. Eta aurten, imaginatzen dezuten modun bereziak izango dira. Batetikan, sorpresak eta ekintza bereziak egon daitezkelako, baina bestetik urtero prestatzen dugun programa hori Iparragirreri begira jarriko dugulako, ez? Antolatzen dian kontzertu, ekitaldi, jaialdi eta guztiak, pixkat Iparragirreri zuzenduta egongo dielako. Beraz, esan liteke, aurtengo Santa Anastasiak bereziak izango direla. Si Iparragirre tiene un gigante, pensábamos que Ángela merecía otro, no solo por ser la mujer de Iparragirre, sino un poco también como homenaje a las mujeres de aquella época, ¿no? Lo poco que conocemos de Ángela, pues hemos visto que era un poco quien marcaba el rumbo de Iparragirre y quien le ayudaba a mantener los pies en el suelo, y tantas otras mujeres de aquella época que tuvieron ese papel, que realizaron esa labor y que hoy en día no tienen ningún reconocimiento, ¿no? Entonces, qué menos que en reconocimiento a Ángela y a todas esas mujeres, pues una figura que la recuerde. Iparragirre Kantuz es un canto-teatro que nos proponía Euskal Herriko Kantuzaleen Elkartea, en el que Urretxu se transformará en un pueblo del siglo XIX, donde decoraremos las calles, la gente, pues animamos ya desde ahora a la gente a vestirse y peinarse como si estuviéramos en aquellas épocas, y a salir a la calle, pues a recrear un poco la vida de Iparragirre y la época con un recorrido por todo Urretxu. De todas formas, cuando se vaya acercando la fecha, realizaremos una presentación mucho más concreta de cada uno de estos proyectos. El Folklore Jaialdia que organiza Lurra todos los años, este año homenajeará a Iparragirre, y para ello contará con grupos de Argentina y Uruguay. Y luego en fiestas, en Santa Anastasias, pues podemos imaginar desde ya que van a ser especiales, ¿no? Que todos los conciertos, festivales y demás que se organicen este año van a estar dedicados y girarán en torno a la figura de Jose Mari. Behin urrian sartuta, Iparragirre balerdi kantuan deitu diogun kontzertu berezia izango da. Herriko banda, bakizue Iparragirre balerdi musika tailerra izena duela, eta beraiek ikastolako aurra bezbatzarekin batera kontzertu berezi bat proposatzen digute.
Behaiek dira eragile nagusiak, kontzertua urriaren 17an aurrera eramango dutenak, baina gero bidean zehar konkretatzen joango garen moduan, eragile ezberdinak sartzen joango dira kontzertu horretan. Horrela osatuz eta urriaren 17ako kontzertu berezi bat eskaini ahal izateko. Eta abenduak batean, urtea biribiltzeko eta urtea amaitzeko, Wikipedian Iparragirreren inguruan egindako lanketa eta egindako lana aurkeztuko da. Laizter agertuko duten moduan, bai partikularki eta bai ikasleekin Wikipediaren inguruan lan bat egingo da, Wikipedia hori eguneratzen joango da, eta lanketa guzti hori, erabat parte hartzailea eta irekia izango den lanketa hori abenduaren batean aurkeztuko da. Eta gero urtea benetan amaitzeko, Santalutzi baino pixka bat lehenago, proposatzen duguna da Iparragirreren inguruan egiten ari den film dokumentala aurkeztea. Lanketa luzea da, film dokumental bat, imaginatzen duzuen modun ez da 4 egunetan iten dan zerbait, baino proposatzen duguna da, abenduaren 11an ezagutzera ematea eta estreinaldi bat egitea herrian. Gero, beste zirkuito batean zabalduko den arren, herrian behintzat aurkezpena egiteko aukera izatea. Terminamos el año, como decía, con la exposición o la presentación de todo el trabajo que se va a hacer en Wikipedia alrededor de Iparragirre. Este trabajo será de forma abierta y voluntaria, pues como es la propia Wikipedia, pero que ya tendrá cierta gente trabajando e impulsando esto, ¿no? Más que nada, dinamizando ese trabajo. Y luego la presentación o el estreno del documental sobre la figura de José Mari Iparragirre. Este documental se presentará el 11 de diciembre, pero a partir de ahí ya podremos verlo en distintos circuitos y distintas salas. Eta gero, amaitzeko aipatu badarela proiektu batzuk, fetxa konkretua ez daukatenak, baizik eta jarraipenekoa direla, ez? Urte guztian zehar eskainiko direnak, baita ere urtetikan haratago joango direnak. Urretxuko web orrialderen barnen, atal berezi badago, Iparragirreren logoa daramana, bertan klikatuta, eta lehen aipatzen gendun katalogazio lan guzti hori hor barrun dago. Hor dago atala, urtebete baino gehiago daramagu lanen, eta benetan Iparragirreren inguruko informazio iturri irekietan, kompletuena eta potenteena hori dela esaten, ausartuko nintzake ez. Benetan lan handia dago, sailkatuta dago, eta proiektu guzti hauek bertan daude. De hecho, proiektu hauetan aldaketa dauden einen, eguneratzen eta borobiltzen goazen einen, hortxe jartzen jungo gea eta gonbidatzen dut jende guztia benetan atal horretan sartzea. Oso kompletua da eta noski nola ez, ekarpenak egin ditzakete edo aldaketa proposatu. Horrez gain, Otsailean 2 proposatzen genituen bisitak gidatu horiek, esan bezala Otsailean 2an aurkezten die, baina urte guztin egin ahal izango dira, eta de hecho 2020an haratago, hori da asmoa, ez? Ez bukatzea 20an, baizik eta jendea aurretxura erakartzea, 20a pasata gero. Iparragirreren kantuen bertsio lehiaketa bat ere egingo da, Iparragirreren kantu ezagunak eta hain ezagunak ez direna moldatu eta eguneratu, ez? Egungo taldeekin bertsio modernoak egiteko aukera. Iparragirreren bertsioen hortik aparte, gero aste kulturala ere proposatzen da Madriden. Bilbo, Donosti aipatu ditugu, baina hortik aparte Iparragirre dakizuen modun Madriden ere pasazun garai bat, eta Madriden figura ezaguna da. Egunez badago ere Kafe San Luis denok entzun dugu hitz egitenaren ingurun, Gernikako Arbola bertan estreinatu zen edo bertan jozen lehenengoz. Eta egunez badago ere, Montera kalen oraindikan plaka badago, esanez, kafea bertan zegoela eta Iparragirre bertan abestuzula Gernikako Arbola. Beraz, garrantzitsua iruditzen zaigu, bertan daren euskaldun eta euskaltzale guztiekin aste kultural bat antolatzea. Hau, esan bezala, konfirmatu eta azken datak eta programa izan bezain pronto, emango dugu ezagutzera. Y nada, terminaba un poco diciendo, presentando un poco los proyectos que no tienen una fecha concreta, sino que se desarrollarán durante todo el 2020 y después. Tenemos la página web a la que invitaba a la gente a entrar, está dentro de la web de Urretxu. Si clicáis en el logo de Iparragirre os lleva directamente a ese apartado y de verdad que tiene un trabajo de catalogación y de recogida de información terrible.
podemos encontrar muchísima información, desde cuadros, desde reliquias, partituras, información sobre la biografía, libros que se han escrito, referencias, hay muchísima información. Y incorpora también todos estos proyectos de forma más detallada, sobre todo más actualizada, porque a medida que se vayan actualizando los iremos actualizando en la web, y más completa, ¿no? Mencionaba también las visitas guiadas que he comentado antes, porque aunque se presenten en octubre, se podrán realizar durante todo el año y después del año 2020. Y finalmente, la Semana Cultural en Madrid, ¿no? Como sabemos, Iparraguirre pasó una época de su vida en Madrid, estrenó el Guernica Coarbola en Madrid y tiene muchísima relación con Madrid. Entonces, nos parecía muy importante hacer un pequeño homenaje a Iparraguirre allí, también para reunir a todos los vascos y euskaltzales que pueda haber, o gente cercana a nuestra cultura que pueda haber en Madrid, ¿no? Eta aipatu hemen dagola komendatu eten programa guztia, hau esan bezala weben dago, otsailerako bakoitza buzoietan egongo da, denak biltzen ditulako ez, aipatu dugun ekitaldi guztik, deskribapen txiki batekin, Iparraguirre 2020 zer den azaltzen digu, eta esan bezala, otsailetik aurrera buzoietan eukiko dugu. Eta ez daukanak, kulturetxen eskuratu dezake. Jonek hasieran komentatzezun, orekarena baita ere, ezta? Ze garrantzitsua den programa edo proiektu honetan oreka mantentzea. Oreka zertan, behintzat, lau elementu hauetan mantendu nahi gendun. Egutegia, ekintzak eta ekimenak egon daitezela urte guztien banatuta. Garbi ikusten dezute, badudela hilabete batzuk nun ekimen gehiago dauden, beste batzutan igual gutxigo daude, baina benetan oso potenteak dira. Iraila azpimarratu dugu nola ez, benetan hilabete garrantzitsua izan delako, baina saiatu gea ekintzak eta ekimenak benetan egutegi guztien banatzen. Publikoari begira ere bai, ekintza batzuk helduentzat eta bestentzat aurrentzat izan daitezen ikusten dezuenez, helduentzat gehiago dira, baina hor ere oreka bat saiatzen gea mantentzen aurrek ere bere espazioa izan dezaten. Iparragirreren figura ezagutzera eman nahi badegu oso garrantzitsua dielako aurrak. Produkzioa ere bai, herriaren parte hartzea benetan garrantzitsua delako, azpimarratu dugu, eskertzen dugu, eta nik uste urte osoan zehar eskertzen jarraituko dugula, baina baita ere garrantzitsua zen proiektu hau kanpora zabaltzea. Kanpokoak ere etor daitezela aurretxura, etor daitezela eta batu daitezela Iparragirre 2020 honetan, ezta? Eta horre ere, oreka bat bilatu dugu. Eta bestalde hizkuntza, ikusten dezuen modun, zati handiena euskeraz da, eta ala behar du. Eta gero garrantzitsua da baita ere, Madrideko astea daukagu, Adrianaren hitzaldia dauzkagu, erderazko batzuk ere izatea, eta elebidunak ere bai. Beraz horre ere, saiatu gea behintzat hirura kontutan hartzen. Terminaba mencionando un poco ese equilibrio entre los distintos aspectos, tanto de la vida de Iparraguirre como de las 4 patas que tiene este proyecto, ¿no? Por una parte el calendario, intentando que todos estos proyectos se repartan de forma lo más equitativa posible en el calendario del 2020. Asumimos, como no, que septiembre va a ser el mes más importante del año, que no va a ser el mismo número de proyectos el que se presente cada mes, ni el peso que tiene cada uno, pero repartirlo de alguna manera, ¿no? El público al que nos dirigimos, que estén dirigidos a adultos, sí, pero por supuesto que los niños y las niñas tengan su espacio. Mencionábamos el coro infantil, el concierto con el coro infantil y la banda de Urretxu, y distintos actos en los que sean los protagonistas ellos, ¿no? Que si queremos dirigirnos a ellos y que conozcan la persona y que se dé a conocer la persona, pues es imprescindible tener en cuenta a niños y niñas. En cuanto a la producción, que haya un equilibrio también entre la local, pues con todos los participantes y todas las personas de Urretxu que nos han presentado un proyecto, pero incorporar también a gente de fuera, gente que esté interesada. Es muy importante que la gente, que tiene cierta inquietud alrededor del personaje, que sea un estudioso de Iparraguirre, que le guste el tema, que se acerquen al Iparraguirre 2020. O sea, que no creen un proyecto aparte, sino que se incorporen al nuestro, ¿no? Es algo de agradecer y es algo muy importante. Y luego, en cuanto al idioma, que obviamente la gran parte va a ser en euskera, pero que haya también un apartado o que tenga su sitio los proyectos en castellano y los bilingües.
pues completando así un poquito el dibujo. Así que bueno, gutxi gehiago esateko, ezta? Aipatu dugu urtea hasi dala, aipatu dugu urtea bihar hasiko dala, bertsoaren harrian aurkezpenarekin, arratsaldeko 7etan hemengo portaloian, nahi duen guztiaentzat, esan bezala aurkezpen desberdina izango da, bertso saio bat, solasaldi bat izango delako, eta datozen ekintzei begira, bakoitza gerturatzen den heinean, ezagutzera emango dugu, eta aipatu bezala programak edukiko ditugula bakoitzan buzoietan.